Gordon eta gazte ura deskalabratuta eta lerre eginda geratu baziren ere, ez zuten jakin ura guztian norbaiti ondo etorri zitzaionik, errusikari, alegia. Zeren zerbezaz blai bazegoen ere, gazte zalapartariaren alkandoraren botoiaren zulotxoan babesturik gertatu zen, eta bere harridurarako bizirik zirauen. Gauzak baretu zirenean eta honetaz guztiaz jabetzeko almena izan zuenean, Errusikak onartu behar izan zuen somorro privilegiatu bat zela. Animo, Errusika, garbi dago denbora baino lehen hiltzeko ez zaudela jaioa, esan zuen bere baitan. Garagardo zipristinak botatzeko asmoz dantza pausu batzuk ematen zituen bitartean. Errusikaren patua, Zuritxu Petrek Estebeteen patuarekin uztarturik geratu zen. Gazte hura kamioneta bateko txoferra baitzen, eta kamioneta hartan apain idatzita zegoen bezala, Zuritxu Petrek Estebeteak Europa guztiko estebete onenak, selektuenak eta edatuenak ziren. Txerri arroxa, simpatiko eta irribarretsu baten irudiak zioen bezala. Baina hura guztia bost azola zitzaion Errusikari, zeren Zuritxu Petrek izenaren azpian telefono zenbaki bat zetorren, eta parentesi artean hiri baten izena. Errusikari poz ikaragarria eman zion izenak. Rotterdam! Beraz, gazte hura Rotterdamera zijoan, Europako estebete honenak saltzera. Gora Zuritxu Petrek Estebeteak, gora Rotterdam, eta gora ni, oiukatu zuen Errusikak bere poza eskutatu ezinik.